Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur inoiz baino gehiago zaindu dezagun gure lurra, gure planeta, gure ingurumena. Apirilaren 22 Amalurraren nazioarteko eguna da. Lurraren ingurumenaren aldeko kontzientzia sustatzeko ospatzen da. Proposamena zabaldu zuena Gaylord Nelson estatuatuar senataria izan zen. Gain populazioaren, kutsaduraren, biodibertsitatearen eta lurra babesteko beste ingurumen kezka batzuei buruzko kontzientzia piztearren proposatu zuen. Presio sozial horrek emaitzak ekarri zituen eta estatu batutako gobernuak ingurumena babesteko agentzia eta ingurumena babesteko zenbait lege sortu zituen. 1972an egin zen ingurumenari buruzko lehen nazioarteko konferentzia Estokolmon. Munduko liderrak ingurumen arazoaren garrantzian inguruan sentsibilizatzea lortu zuen helburu. Urte asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Hanpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du alduen guztietan, baina Amalurraren nazioarteko egunean ekimen oso garrantzitsuak egin dira historian zehar. Horietako askok aipamena merezi dute, bereziki 1980ean egindakoek. Asian, alpinista txinatarrek, sovietarrek eta estatuatuarrek talde bat osatu eta aurreko espedizioek Everest mendian utzitako zaborra bildu zuten. Guztira, 2 tona zabor baino gehiago bildu zituzten. Italian berriz, 5.000 pertsona inguruk errepideak blokeatu eta autoek eragindako kutsadura salatu zuten. Haitin lurraren eguna jaiegun nazional izendatu zuten ofizialki. Jordanian 10.000 ikasle inguruk garbiketa kanpaina batean parte hartu zuten, eta Japonian 35.000 aktivista bildu ziren ametsen uhartean Tokioko badian dagoen zaborrez eraikitako uharte artifizial batean aldi baterako birziklatze zentro bat ezartzeko asmoz. Efemerideekin hasiko gara, eta lehenik eta behin pertsonaia historiko bat aipatu nahiko nuke. 1870ko apirilaren 22an Vladimir Lenin iraultzaile politikari eta teorialari komunista errusiarra jaio zen. 1917ko iraultza boltxebikeak gidatu zuen, eta Sovietar Batasuneko agintari gorena izan zen. Herrien arteko bakea eta klaseen arteko borroka aldarrikatu zituen bere bizitzan zehar. Bere bizitzako azken hilabeteetan Lenin haserre zegoen estatu sovietarraren hazkunde izugarriagatik, bere ideala estaturik eta klaserik gabeko gizartea eraikitzea zen, non indarkeria etzen beharrezkoa klase batek bestearen gainean zuen nagusitasuna mantentzeko. Errusiako gerra zibilaren ondoren eta 1921ko politika ekonomiko berriarekin estatua eta iraultza liburuko idei heldu zien berriro. Estatua desagertu zein. Berarentzat, iraultzaren emaitzak ez zuen proletargoaren diktadura iraunkorra izan behar, indarkeriarik gabeko gizartea baizik. 1924an hil zen Garuneko odol jario baten ondorioz. Zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek, anel
gidoak ikertzen. Iraultzarako asko borrokatu behar da. Aekakoak ere seguru asko borrokatu dutela Euskararen alden, baina hala ere trabak ere izan dituzte tartean. 1984an gaurko egunez Ertzaintza Aekaren manifestazio baten aurka oldartu zen Eusko Legebiltzarraren aurrean. Ordu erdiz istiloak izan ziren manifestari eta poliziaren artean. Aekak Bizkaiko zentroetarako atzeratutako diru laguntzak ordaintzeko eskatzen zion Jaurlaritzari. Baita Aeka kontuan izan gabe sortutako ABE proba atzera botatzea eta euskararen irakaskuntzan autonomia, kudeaketa demokratikoa eta izaera publiko eta herrikoia bermatzea ere. Jaurlaritzaren jarrera salatzeko hainbat ekimen egin zituzten, baina ekimen horiek erantzun bera izan zuten, Ertzaintzaren jazarpena. Gaitzazu eragozpena, sentimos nosotros molestias, zure segurtasunerako ari garanean, Euskal Herri osoaren segurtasunerako, estamos trabajando por su seguridad, por la seguridad de todo el pueblo vasco. Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. Eskerrik asko, polizia bidean, eskerri urduri, betiko gauzak. Baina zorionez, gehiegikeriak batzuetan epaituak izaten dira. Horren kasua da Argentinako diktaduraren aurkako epaiketa. 1985ko apirilean 22an hasi zen prozesu hau Buenos Airesen. 76 eta 83 urteen artean egindako giza eskubideen aurkako krimenak epaitu zituzten bertan. Epaiketa aurrera ateratzea asko kosta zitzaien, estatuko fiskalak eskuin muturraren era guztietako mehatxu eta traba gainditu behar izan zituen amaierara heltzeko. 9 buru militarretatik 5 zigortu zituzten, tartean Bidela, Agosti eta Biola. Epaiketak agerian utzi zuen 10.000 eta 20.000 pertsona artean hil eta beste horrenbeste torturatu zituztela. Baita 100 haur lapurtu eta erregimenaren jarraitzaileei eman zizkietela ere. Latinoamerikatik itzuli zen pertsona batez hitz egin behar dizuegu. Joseba Sarrionandia gaur duela 5 urte sarri Euskal Herrira itzuli zela jakin genuen, 36 urte erbestean egon ostean. 2016an jakinarazi zen publikoki Kuban zegoela. Jose Goitiak orduan berritu egin zuen bere argazkia. Ordura arte zegoena ezagunena 1985koa zen. Martuteneko kartzelatik ihes egin baino lehenago Josu Landak argiarako egin zuena. Erbestean, ia urtero Durangoko azokarako liburu bat bidaltzen zuen izenik gabeko ezlekuetatik. Arrakastaiz handia izaten zuten bere argitapenek, batzuk aipatzearen, moroak gara behelaino artean eta lagun izoztua. Itzazue leiotik so egin esan ziguten, leioak ilotinak dira, leio ertxirekietatik, leio betu beldoetatik, kanpora begiratuz gero, buruak aldezakezu, buruak aldezakezu, toia sakatu, begirazu telebista, begi erakuslea. Idazlekin hasiz gero ezin aipatu gabe utzi Miguel de Cervantes. Gaurko egunez hil zen 1616an Madrilen eleberrigile, poeta eta antzerkigilea. Onkixote Mantxakoa idazlaganagatik ezaguna da gaur egun mundu osoan zehar. Europako lehen eleberri modernotzat hartzen da, eta adituen ustez inoiz idatzien fikziozko lanik hoberenetako bat. Eleberriaren zati handi bat kartzelatik idatzi zuen, Sevillan 1517 geroztik zerga biltzaile gisa egindako akatsengatik zigorra betetzen ari zen. Liburuaren sarreran kartzelan egotea hitz egiten du, eta nola leku horretan jaio zen Onkixote. Hala ere, ez da zehatza han jaio zena liburuaren ideia, edo liburuaren idazketa bera izan zen.
Eta badakizue guri enkantea gustan zezkigula. 1989an Don Kixote mantxakoaren kopia bat 1,5 milioi dolarren saldu zuten. Historiako liburu garestienen zerrendan sartuz. Egoera bikainan zegoen lehen edizio bat zen, eta ale pare bat baino ez daude munduan. Don Quijote lleva y gabán a las cabras entonando sus canciones de amor y paz. Su caballo Rocinante no tenía rienda ni bozal. Su amigo Sancho Panza proclamaba la guerra parar. Bajo el aspa de un molino, Don Quijote se puso a cantar. Gu eskara idazleak ez da saltzaileak ere, baina horrengo 2 orduetako entretenimendua sortzeko ez dugu arazorik. Gartxot unsainek doinuetatik aratago podcastaren beste saio bat eskainiko digu. Guk bitartean, soinu frogetan murgiltzeko aprotxatuko dugu. Eta norekin egongo gara soinu frogetan, Marenekin, bera izango da gaurko elkarrezketa akustikoko protagonista. Eharra menua gaurkoa, ni prestasteko eta zuek, Ni ere prest. Denok prest balin bagaude, az gaitezen saioarekin, ez da? Ados zuek esaten duzuena, izue, apirilako 22 ditu gaur, eta asteazkena da, entzuleok ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleok Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon. Izketan ari zeizuena Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1167 garrena du, bat 6 apirilak 22 ditu, goizak 10 eta 21 minutu, eta gu hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi. Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean.
Goizeko 10:23 minutu Mugan taldearen kantu berrienetako bateri gara entzuten geratzen dena, eta Mugan taldeko kideak gainera gure entrevista akustikoetan, gure elkarrizketa akustikoetan izango ditugu maiatzean. Badakizue kontzertu berezia dutela Victoria Eugenia antzokian, euren hirian, eta bertan lan berriena aurkeztuko dutela. Bi kolpetan kaleratu duten, bi kolpetan nolabait ezaguarazi duten euren lan berria. Zatirik lasaiena hasteko eta nolabait indartsuena ondoren. Eta barkatuenik Victoria Eugenia ipatu dut, baina antzoki zaharrean izango da kontzertu hau, nengoen pixkate informazioa beran ere buruan nahaztuta zegoela. Maiatzaren 17an izango da, bizitza ozen denean, disko berriaren aurkezpen hori, eta hori baino lehenago, justu aste horretan, gurean izango ditugu. Lan hau aurkezteko eta baldintza jarri dieguna, Pablo Zurutuza lagun, lankide dugunari, Laister bere urrengo lehen aldiz berriro podcastaren atala ere entzuteko aukera izango dugu, baina gure pianoera bildezaten, zen Mugan taldean pianoak bere biziko pixua du, baina torri dira ona bi aldiz iraganean euren lanak orkestera, eta pianoa hortzu utzi dute geldik, eta hau baldintza izan zen, bai, etorri nahi baduzu etorriko zarete. Baina pianoarekin. Baina pianoa jotzeko norbaitekin, pianistarekin noski. Beraz, pentsatu nahi duten ara gurekin izango dugula egun horretan. Mentxe gabiltza gure txatari begira ere, azelako festa dagoen hemendik. Egunon irukote maite dut, urrengo hilabeten pilatzen ari zizkidala herriko festak, esan ezin oinatin jotzen izango dela, auzoko jaiak, naturaren doinuak, anistasuna, iuhu, hoi mandan hermanos de leche. Hermanos de leche zuei deitzen dizue. Bai, ala esaten dute. Nik zeratik handa azkat, etorri nintzen hona, anai gabe, eta hain derrepente azkat, anaiak alde guztitan. Ez dakitan, nortasunik gabe gorpeia duzula, ez zaidala iruditzen, eneko, edo Gorka Santesteban entzat dena dela posible. Agian Gorka Santesteban entzat dena dela posible. Ustut, Gorkarentzako eneko, Imanol dela zure biskia, eta Xabi dela anaia. Anai ez biskia. Ni orduan adoptatua edo beste... Ez, izan zaitezke... Gazteago zarragoa. Ez dakit, bai. Hemen... Adinaren kalkuluak... Barkatu, entzuleok, ni hemen txenago pipiolostin batez inguratuta. Bueno, bat gehiago. Zu bat gehiago. Ni bat gehiago, bai. Osando, eskerrik asko noa. Zuk Xabi dauzkazu, 23? 23. Zukeneko? 21. Eta zuk noa? Baita, adineko geha. 23. Bueno, gu klasen egon ginen, noa eta ni, batea. Egia da. Honek anekdota politu bat utzi zigun, ze nolabait, unibertsitate horreko garaitan noa eta eneko ikaskide izan ziren, batxillergoan, eta DBH-en ere bai edo ez zu. Ni DBH-en bilaunan egin. Bilaunan antzon den, ez da? Batxin Tolosa, torrez agutu nion, batxin. Eta iritsi zenean noa gurera praktikak egitea, eneko dagoeneko hemen lanean genuen, aneserita, biratu zen burua, eta... Berarekin espali joa bezala ez eneko, ni kontatuko. Txen pixkat. Hemen bifa datorkizuta. Hombre, noa kotxauari, terapia egin bar izan digu denon artean, gurean ondo sentiarazteko, egin zenion, utxune urata gero. Ze, giratu zan, eneko, eta noak berarekin ikasi zuen batxillergon, klasean egon ziren, eta noak egin zen hola, como, kaixo. Zanion eneko. Eta eneko gehatu zen, como, zuzintzea. Hoi da, baina, komentzatu nire laguna eta esatia nire lagunak. Baina, si laguna ginean, batxin. En plan, ondo emate ginean, ez? Hoi da, tenik zanion, ja, niko izten un. Ja, baina eske, a ber, utziazu esplikatzen. Bai, azalpen hona. Nik nekan justo ordun foko bat aurpegia ematen, eta enun ezer ikusten, gaina kontun hartu behar da miopea naizela. Ni baita, Bueno, baina ni gehiago. Ez dakit. Baina, enun ikusi momentu hortan, zeneon fokokin makurtuta ez dakize, eta enun ondo ikusi, horregatik handa. No sé, ara nik esan barraukat asko aldatu naizela, laburtetan baita, aldatu naiz, orduan bueno, barkatzea izut. Bai, asko aldatu zara noa? Bai. Obera, edo fizikoki aldatu zara beste? Fizikoki, bai pilot. Baina bueno.
Jazta. Nire egia esan ez dakit aldatu Laburte nahi zen. pasaia baita, emateu batu izan zara batxi eta laburte pasaia. Oso urruti geratzen da batxilla, Banetzat bai, Adina pixka eta aurrera zoazten entzuleok pentsatuko duzu, ez da, laburte, segun bizitako zen momentutan atzo dela, Ja. eta segun zen momentutan oso urruti gera daitekela. Unibertsitateko laburteek, Bai. aldaketa hondi. Zen muzu unibertsitatean? Nik adibidez, nire unibertsitate garaia pixkat bizi izan nuen, bueno, ez dakit, momentu personala medio edo, nire bizitzako unerik, hola, ilunena bezala, nahiko urte eskaxak izan ziren. Dauket kuadria oso majo unibertsitatekoa eta askotan galdetzen diet zer Raulita. Ez dakit nola letxe, ni bizitza hortan, momentu hartan, negoen momentu horretan, izan nintzen gai sozializatzeko eta zuekin talde bat osatzeko 20 urte beranduago biziri jarraitzen duena, ze nire sentsazioa da, gaur egun oso modan dagoen kontzeptu bat ekarri nahi nuen eta aztu egingo zait orain, disoziatuta, pasan dituela urte horiek, bai. Orduan disoziatutu kontzeptua ezkenon erabiltzen. Ez dakit, zuek batxintzen detenean igual ere ez. Disoziatuta nago da, disoziatuta bizi naiz hori, azken urte honetako kontua da. Bai. Nik ez dut orain gogoan batxiergoan kontzeptu hori erabilizan. Ez ezta, bai. Baina, bueno, unibertsitatea esan dezula, nola izan zen gure garaia, nere garaia baita ere nahiko antzeko zeni, nik hemen ematen du hitz egiten dutela asko ez dakize, baina ni berez naiz isila, tipo isila eta jatorra. Eta ez diot inorri hitz egiten, eta iskin baten, eta burun pentsatzen naiz, ez da hila, inorretorri ni molestatzea. Bai, batxi nola zan, pixkat. Oire egia da. Nire horrelakoa naiz, eta orduan, bueno, nik ez dut asko laguntzen, ez dut asko kolaboratzen. Eta egia da, unibertsitatean hasi nintzen ala, baita jarrera honekin. Nire bizitzan gauza batzuk ez aldatu. Eta, bapaten etorri zitzaiten tipo bat, nahi itzaitea eta txanun. Tipo hau, galtzak, ipurdia ikuste zaiola jetxita. Zei da? Ez da Xabi. Hemen bi begira dian niregan, nire naiz izan. Nik esatu. Ikusi ninun bapatian tipo bat, dola, galtzak erdi jetxita, piura batzukin tasatzen, hau zertaz etorrek. Eta, derbente, hasi nintzen berekin izketan, eta gaur egun nire lagun nomenetakoa da. Mira, kasualidadea, Nola izan hau? Aner, ez da egitez. Hoi hartungo tipo jatorra. Ondo, Aner, hemen besarka date, iretzako. Horein, itano erabili duzula, zuk etxean edo kuadrian edo itano erabiltzen duzu? Bueno, nik kuadrian bai erabiltzet. Baina, bai, kuadrian eta lagunekin. Nere adinekoekin baita erabiltzen da, bueno, eske zizurkien eta gure inguruan aiztondoko baiaran bai erabiltzen da. Batez ere erabiltzen dugu asteazuarrekin edo bai zizurkildarrekin, bai. Eta zuk, Xabi? Ni oso gutxitan, kasu espezifikoa. Baina, bestela ez. Gurasoek batek egin dizue ika? Niri bai. Niri... Zuri? Bai, ama zestoarra daukat, familia daukat zestoan, eta noiz behinka osak eta amak, bai, arazorik ez dut ulertzeko eta dena ondo, erantzun dezaket, baina ni nahiago izaten dut euskara batuan edo gipuzkeran. Bai, zukan egin mintzen. Oida, bai. Zure kasuan, noa? Ni bakarrekin zuten nire aita nire aitonakin. Ja, aspaldi. Eta aitak aitonarekin, aitonak aitari bai eta bueltan ere bai, edo aitonak aitari bai eta... Ba, egia esate baizut, oain dela aspaldi izan zan, ordu nena ondo gatzen itxikian itzan. Nik hauka rekuerdoa, igual nire aitak nire aitu nahi, baina ez dakit oso ondo. Justu atzo izan nintzen Xabier Uskitzek eman zuen euskera ganora zerabiltzeko hitzaldi batean edo tailer batzuetan, eta iritsi zen, ika eta noka eta, horren inguruko erabileraren hausnarketak eta bar, eta hark esate zuen bere aitonari egiten ziola eta amonak herriera egiten ziola, baina aitonak esate ziola, etziok, gasoikin, ilak, gustora hartzen zuela. Eta pixat hori bilegian da, Euskitzek defendatzen zuen, errespetuaren langa hori lausotu beharko genukela, besteak beste, Joanes Leizarragakoari duela mendeak eskatu zionean Albreteko Naparroko erregina zenak, itzul zezan gure aita zeruetan zarena, gaur katolizismoak horrela mantentzen du Euskal Herrian, hark Joanes Lizarragakoak itzuli zuela gure aita zeruetan aizena, egin bedi irenaia, eta itanoan egin zuela, gero zalantza sortu ditzaigun, ura protestantea zen, eta
ote zegoen jainkoa irudikatzeko modu ezberdin bat, edo harengana nolabait heltzeko modu ezberdin bat, gerora Euskal Elizak nolabait hori zutanora eraman zuen, baina bestalde, aipatzen zuen berak, Zuberoan oso ohikoa dela, errespetu muga hori gabe, nolabait, zaharragoei, gurasoei, aitonamonei, ika aritzea, eta bueltan ez, eta hor sortu zen hola, ez da bidatxo hori, hemen inguruan zer, nola, eta horregatik orain sortu zaite nolabait galdera hau, eta, kuriositatea nuen honen inguruan. Maite duten giroan ari ginen, barkatueneko, eta ari zinen kontatzen zure unibertsitate garaia nolakoa zen, maite dutela oraindik ez gara iritsi. Hori, nire unibertsitate garaia izan zela, izan da, oraindik jarraitzen du. Ez que nik uste baita, ez jarraitu. Iruditzen zaitu unibertsitateek izateko gala inain desberdina, ez gure gorrean amazazpigea, eta dago, Madriden ikastegun jendea, etxe kanpon bizia, eta tal, gero ni Bilbon ikasteet, gero beste batzu Gasteizen, gero beste batzu Donostin ikasteut eta etxen bizia, iruditzen zait, super desberdina izatea ukala, zure unibertsitate giroan arabera, o nun ikastezunan arabera. Diez nerea, nik egia esan super guztuan, eta oan behiatetatzea laburtek, eta, iruditzai kriston lagurte honak izan diala, eta gaina pilo bat ikastezula bezala. Baina hitz egiteit koareako beste batzukin, da, gero dago beste bat Madriden ikasteula, eta Madriden askotan nik uste daukagula kontzeptu hau, bintzan ere ingurun, de super guaia ala Madrida juta bizitzea ezakizei etxe kanpoa, eta nire koareako askotan etorri dira Madridetik etxea, porque etxe neute hon, ez dakit esplikatzen ezen iruditzen zait, super desberdina izatea aukala, zure unibertsitatean arabera, o zure esperientzian arabera. Hor, inguruak ere asko eragiten du. Ez da berdina hemen, agian, kuadriakoak egertukoak astebururo ikustea, Madrida joan, eta bi astez behin etorri, arraroago egiten da familiakoak ikustea orduan. Etxean lo egin edo etxetik kanpo lo egite horrek ez? Horre ohitura kontuak sartzen dira. Igual zuk hemen Tolosan o bizi zantokian, ohitura da gazekakit. Kiroldegira joan, taberna... Errutinak edo bizimodak pixkat mantentzen dira. Eta igual lehenengo bilaeteak taberna bat bilatzen zaude, ez dakizu ze kiroldegitara jun, klaseak aldatzen badizkizute, ez dakizu nola jokatu, eta alde hortatik pertsonaren arabera alde bat edo beste bat aterako zaizu. Nik iniz igual entzulei kontatu baina nik urte iunak pasan ituen, uste dut gauz asko juntatu zirela, batetik nire ziklista izateko ametsa baztertu nuela, eta horrek gero jarraitu zidan, ginuen alako jazarpen bat, errepikatzen diren amets hoien artean nik presenten izan dudana da lasterketa batera noala eta ez dudala nahiko entrenatu, baina orain dela bizpair urte oraindik euki ditut horrelakoak ez, eta hor aldaketa bat egon zen bestetik, claro, Tolosa bezalako herri batetik, ikastolan ikastetik, oso giro euskaldun batean ezi izatetik, naiz eta nik gurasoak erdaldunak ditudan, nire ingurua, erabate inguru euskalduna izan da beti. Eta bapatean Iruñera iritsi, unibertsitate pribatura, Opusen unibertsitatera, gogaratzen dut izan dituen lehenengo konversazioak izan zirena Álvarez Cascos ministro izan dakoaren, PPko ministro izan dakoaren ilobarekin, ez dakit Santiagoko katedraleko apezpiku izan dakoaren ilobarekin, horrelako jendearekin, ez? Gero egia da, azorte handi izan nuela, han ere giro euskalduna topatu nuelako klasean, irratsaio bat egiten genuen euskeraz Opusen Universitatea Navarra delakoaren irratian, han ezagutu nuen Iban Garate, Nekan Ezeberio, Ane Arruti, Manuel Manterola, gerora kazetaritzan eta bidea egin duen jendea, eta osatu genuen taldetxo bat, baina orokorrean oso giro, ez da egit, erdalduna, elitista, kostazitzaidan egokitzea, tokia topatzea. Gauz asko gertatu ziren, nire gertuko pertsona batek buruaz beste egin zuen bigarren mailan geundela, ez dakit, iria hotz eta arrotz egiten zitzaidan, nik orain azkeneko urte hauetan musikari esker birdeskubritu dut Iruña bat orduan deskubrituen nuena, ez? Marengo eta reberendos alde batera utzi eta katakarak eta laba bezalako espazioak topatzen dituzulako, zaldiko maldikon jotzea lortu dugu eta bapatean Iruñan euskera zaritu eta, pixat buruak ez da egiten zidan, zehan hori garaiaietan topatzea kostazitzaidan, ez dakit, 11M atentatuaren garaiak izan ziren, oso garai korapilatsuak, jakingo duzue, Peperen gobernuak etari egotzi nahi izan ziola Madrilgo trenaren atentatu horien autoretza,
hau dena horrelako giro batean, Mitxabila barne ministroa bazetorren itzaldi bat ematera, bueno, denetarik ez, eta nik urte korapiatxoak pasan dituen, egia da 3. mailan pixat hasi nintzela argia ikusten, eta 4. mailarako erabaki nuen etxean nahi nuela bizi, eta, bueno, behar nuenean, astean 3 aldiz edo, joan eta etorri egingo nuela. Beraz, ez dakit unibertsitate garaien oroitzapenak, uste dut, izan nahi dezkela oso ezberdinak, ez, eta niri kasu horretan, harrapatu nindun momentu baju xamar batean, eta gaur egungo ikuspegitik eta erramintekin esango nuke nik 19 urterekin depresio izan nuela unibertsitatean, orduan enuen jakin identifikatzen. Uste dut, zorionez gaur egun 19 urterekin ere, zuek gertuago dituzen 19 urte horiekin, baditugula kasu beste erraminta batzuk depresioa identifikatzeko gehiago hitz egin dugula honen inguruan, baina garai horretan, duela 20 urte, nik behintzat enituen eta gogoan dut, garai ilun xamarrak izan zirela, baina, torri ziren argitsuagoak ziren garaiak, eta justu karrera bukatu horretik lanean hasi nintzen, eta irratian eta telebistan hasi nintzen, eta gaur darte gauzak azkar xamar igaro dira, eta lagunak ditut unibertsitatean, eta oroitzapen honak ere, gaitasuna du gure garunak batzutan, iluntasun hori pixkatu usatzeko, baina nire maite dutetako bat joste aldera, maite dut asko Iruña euskaldun bat deskubritu izan azken hilabete urte hauetan esango dut. Bertara musikaren bitartez, nolabait beste espazio batzuetara heltzeko aukera izan dudalako, kazetaritzaren bitartez ere nolabait bertan sortzen diren mugimendu sozial, politiko, euskal zaleak eta bar, eta beste irudi bat du gaur egun hiriak niretzako. Baina guztia esan da maite duten tartean ere murgildu barko dugu, nolabait baliatu dut hau maite dut bihurtzeko. Xabi, zina zure maite duta? Nire maite duta, atzo arratsaldean pasan nuen giroa. Atzo klasea eta ondoren, Aiton Amonei bisita egitera joateko asmoa nuen, joan nintzen, eta halako batean esan zidaten lehengusuaren etxera egindoa zela, eta nien pentsatu nuen, zuekin noa, kaso egingo dut, bisita egingo dut, eta etxera bueltatuko naiz. Bisita hori 2 ordu terdi luzatu zen, bildu ginen Aiton Amona, bilengusuak, osaba izeba eta ni. Eta ni bildu ginen, Seviako anekdotak kontatzen, perspektiba ezberdinak kontatzen, eta Aitonari beti bezala ia pixkat hartzen, etxeko zarrenari, eta orduan 6:30 etxean egon beharrean, 9:00 afaltzeko iritsi nintzen, eta horrelako uneak edo ondo etortzen dira noiz behinka burua freskatzeko edo errutinatik ateratzeko. Ze ona. Maite dut gehi bat, horietako bat. Eneko? Zurea? Noak esan dezala. Nerea da, zero original, zeitzen zenuten ondaz kriston pila, baina eske da gauza bat uste nola nik ino ez zuela esango, baina larumate monopartidon zan, obviamente denakigu, eta ni ikusten hori nintzen, eta egitan, ni ez dut ulertzen ezer futbola etxe gustatzen. Nik parentesi txikatirik ikute, noak ikusi zuen partiduan igandik 2 metrotara. Baina, nik esan, hostia, igual hemen... Orain enteatu dala edo... Ez, ikusi nion egia, nini hola fokus, neon fokus. Jarri den horpegiagatik. For focus. Ikusi nion, gero ikusi nion, baina arratoz ikusi nion, batzutan junitez zinean. Ikusiko ninduzun, ez? Barkatu. Baina gero junitez zinean, etorritez zinean, eta egia da... Bueltatzuk eman dituen. Hortik antzauden. Eta esan, igual laren dago, ez dio molestatuko. Nik pentsatu non, igual bere lagunekin dago eta bere praktikatako arduradunak edo bere sasi jefe edo danakoa urbiltzeak ez dio grazian dirik egiten pakean utziko dut eta antzutzi nuen 2 metrotara. Ikusiko zenun baina nire fokoa nahitzaki bezala, ikusten denik hemen, gaur foko kontzeptua, Fokus. pixkat Iker Laurobaren kantuan bezala, gezurra Dario Naitzaki ere bihurtu da, bai. Ez, superondo pasan egitan, Osa, gaina partioa izan zen kriston luzea, gero egia... Barkatu, Julenek pentsatu du, nire txiste berbera. Ez dut egin For Focusen txistea, Julen? Bai. Egin dut? Atera zaizu. Benetan egin dut? Esan du, Ez da nora izan den, baino... Zuk esan du, fokus. Fokus neuan eta zuk For Focus. Esan dut? Benetan? uste baiet. Uste nun barruan gorde nuela, eta pentsatzen egiten Julenek gauza bera pentsatu du, ez Julen ari zaitemen leporatzen, kargu hartzen. Zuretzako esan ez du, baino... Inedo For Focus. Bai. Baina Julenek entzun indu. Julen, atento. Julen besarka handi bat, faltan botatze gaituzu, badakit daietzen. Segi, noa. Ez hoiz izan, kuston ondo pasan nula, oza, batzutan ondo dago lateatzea... futbola de por si ez dut ikusten, baina egia, eskusa honekin ikusi genula, nire lagun batzu ibe gustatzen zaie, eta super ondo pasa genunko Darriako kriston pila gehatu ginean gainea, eta izan zen,
baita esate dizuet, nahi gustatuko zaitela, hau da, aprobetxatuko dut momentu hau, gustatuko zaitela berdin bizitzea ez futbola bakarrik. Tolosako adidez arrauneko elkarteak neskana o mutiena berdin dit bali mauka baita olako momentu berezi bat o garrantzitsu bat gustatuko izaiten pantalla berdina jartzea Tolosan eta Tolosako guztik ikustea jutea eta berdin bizitzea, osea egia da neola hor momentua bizitzen eta esaten jo, bake guai, baina gero laguna komentatzea gero eta esaten bake guai, baina hau nahet bai futbolakin, bai atletismoakin, bai tenisakin berdin dit, osea nahet kirol guztikin eta nahet genero guztikin berdina. Orduan, bai, Realak aztu ere egiten zaigu, baina Atletico Madriden aurka emakumezko Realaren taldeak kopa garaipena irabazi zuela, Jokin Aperribaik aldarrikatu du hori, Realeko presidenteak azken egunotan, ez dakite balkoiko ekitaldian edo zen momentutan, baina hamarkada batean talde honek 3 kopa irabazi ditu, emakumezkoek bat, gizonezkoek 2, eta pixkat hori aldarrikatu du, eta nik esango nuke etzela egon, Gipuzkoan pantaia arraldoiak kokatzeko joera hori, no? Uste dut. Donostian ez dakit pantaia. Kaso Donostian bai erratikenago erabat ziur. Behintzat, erantzuna etzen berbera izan noski, baina bai, hori hor gera dadin. Eta, zuk aipatu zu Tolosako nesken traineruak kontxe irabaziko balu, eta uste dut kirol ikuspegi batetik hori ez dela erokeria gaur egun. Akaso animatzera, Donostiara joan beharko dutela Tolosarrek, joan dugula, baina ondoren izango den errezibimendu horretan, uste dut gauza errealitzatekela ez, herri guztia egotea, aurrekoan, ikusi genuen bezala. Maren gure laborategiaren kanpoan da, eta esango diogu sartzeko beldurrik gabe, hor ikusten ari naiz, ez dakit, akaso kafe bat hartu nahi du, baina gu kafearen emango diogu, kontzentrauta dago, behara bai fokus dagoela, for focus berare. Fokus dago, beha, denak. Bai, berare fokus zegoen, gaur fokusitza oso presente daukagu, baina Maren gure laborategian dugu, segi aruntza lasai, eta kaferik edo nahi baduzu, Imanole, jarriko duzu. Guk hemen maite duten tarte honetan jarraitu behar dugu, Xabik aipatu du berea, Noak ere aipatu du berea, maite dut eta aldarrikapen, biak, nolabait, eneko, pixkat eskakatzen ari zarenaren sentsazio ematen dit. Ja. Ni lagunduko dizut. Nik du daukat. Zergatik jende guztiak partidoa pozez, ilusioz eta ikusi zuen, eta estadiango den guztiak, denok, infarto bat ematen. Zaleak geanek, inorek ez du pozik ikusi. Egia da, nik partido ikusi nula, baina partido erdia galdu nula baita. Ze junitzan taberna batea, nik Donostin alderdi ederren ikusi nun partida, junitzan taberna batea, trago bat eskatzea, eta partido erdia hor juntzitzen. Beraz, ni egia esan nahiko lasai neun, onartu behar dut, zenien naiz futbolzalea. Altzairuzko nervioak iturbe. Ni junitzan egia esangoet, ni parranda junitzan. Agian esan un partido erdia galdu. Galdu zenuen tabernan 45 minutu ez egotea. Beste 45. Ez, nahi igual zait, igual do. Junitzan la taberna, eta partido erdia galdu nola hor. Bakarrik zeuden? Ez, kuadriako beste batekin. Bintzat. Bai, eta bilak behintzat, hola, itzaiten pasaken duen, 45 minutu, o ez dakitzen bat izan zan, baina bai. Eta maite dut, bai. Maite dut neutro bat. Daukagula, gure laborategian, gitarra jartzeko 2 estan, eta Marenen gitarra iniz ikusten lurrean, eta arizit pixkat ematen bihotzeko mina, Ez dugu entzuten. Maren dago foko batean. Fokus, Bai. Barkatu. Ondo Imanol. Txalo bero bat Imanoli Ez da entzuten ari ezer. Zure gitarra lurrean ikusten ari ginela eta mina ematen zigula. Entzun duzu, badula olako raja edo arrakala bat horbelien, baina konponduta dagoela. Geroko hitz egingo du, gitarren zaurietaz eta sortzaileen zaurietaz ere. Martin bat da? Maren? Martin bada? M15. Osondo, gero frikikerietan murgilduko gara, ze polita. Polita eta nolabait kintsugia daukana, zauri konponduak dituena. Eneko zure maite dut da, bai, mesedez. Bira, nire maite dut da, pasaren larun batean, parranda egin duen Donostian, eta nire maite dut da, elkartu ginela Gipuzkoako, esango nuke, herri guztietako jendea, eta han egon ginela denak,
Bai, solasean, hitz egiten, abesten, dantzatzen, eta, bueno, denak ondo pasatzen. Eta, okerrena da, hitz egin nun jende gehiengoarekin, partiduan ingurun, denak esaten ziaten. Bai, bueno, a ber, nien naiz futbolzalea, baino etorri naiz parrandaitea, eta denak berdin esaten ziaten. Orduan ez dakit Donostin, ze pasazan, futbolzaleri. Bueno, zu bat gehiago, Zu... Ja, nire bat gehiago, onartu barra auket. Ez dakit Donostin ze pasazan, baina, bueno, hori nire maite duta. Baina, aitzak jauna parranda egiteko, Bai, hori ere Dena ondo aterazkero, aitzak jauna parranda egiteko. Bai. Uste dut, gainera, Gipuzkoan geratu zen jendeak parranda gehiago egin zuela, partidu ostean, aurretik parranda ona egin zenuten. Hori da, baina partidu ostean, parranda gehiago egon zela Gipuzkoan, Sevillan bertan baina. Bai, dudikaz. Nekatezune, baita, Autobus mordaz. Hombre. Tentsioak, joe, eskiko harriako guztik. Hemen noa fife moment. Bai. Jazta, hau bakarrik, jazta. Gaur bakarrik itzen futbolaz. Baina, nigoazen ez kuadriako gaudela, a tope gauden, ozaztakit ez da nola, bai kuadriako eta bai plazan gauden denak, eta notatu genuen gero giro bat, de repente genuen denak, arnaza bota genuen bezala, eta, a ber, ez dut esango tolosan etzola parranda, obviamente, larun batero bezala kasi, baina, jendea bai zeon, eta kuadriako bai gaudena, de repente, bi ordu eta erdi, Oida. Partidua hasi aurretik jendaia plazan zutik zegoen. Oida. Partiduak irauntzituen 80 eta 120 gehi penaltiak eta bar. 2 ordu terdi, ia 3 ordu aurretik egon eta gero ospakizun guztia ikusten. Han zutik metro karratuan, nik agujetak dauzkat zutik egotetik. Egotearen ondorioz. Atzo nere gelako bat, Sevilla juntzara, etorri behar izan zuen sandalietan, ze kristonanketako mina zaukan, eta esan zuen, zintzula, ia ez da ibili, oinetan mina pilo zaugarako. Esan behar daukat, gu kuadriako batzuk txorkatiak eta puztuta bueltatu ginen, bueltatu ziren, zapatiak eta galtzerdien presiogatik, eta Sevillan autobusera bidean, hor sartzen, ni barne sartzen naiz, kalambrekin bueltatu ginen. Goizeko 10:00 kalean zutik, salto ibili, ezak zer, autobusera bueltatzen, hanketan kalambreak. Karranpa horiek izaten dira deshidratazioaren ondorio ere, ez? Bai, baina ez dut uste tentsioagatik eta horrela zela. Bai, tentsioa bai. Ados, kalimotxoak ez dauka eraginiko. Ura iturriak zeuden eta botiak ere emate zitzen, orduan, edan genuen. Bai, edan zen. Edan bai. Iturritatik ez da. Horren zalantzarik ez daukagu. Aizue, 10 minutu goizeko 11:00 eta bomba informatibo bat daukagu. Ze, Goiuri Ezeiza Arandiarekin konektatzeko aukerarik izango dugula dirudi. Sahara refuxiatu kanpalekuetan da, Goiuri Ezeiza Arandia lankidea, faltan botatzen ari gatzaio aste honetan zehar, uste dut entzulek ere faltan botatzen dutela, baina Goiuri Ezeiza egunon, zer modu zaude? Kaixo, zer modu zaudete, gu hemen oso ondo, guaintxe Land Cruiser baten barrun, errepideetan. Errepide nahiko ona momentu honetan, wilaia batetik beste wilaia batera juten ari gara, hau da, kanpamentu batetik beste kanpamentura. Gu Esmarako wilaian gaude, baina orain kongresura goaz, 10. Emakumen kongresura, eta kongresu hori dago Esmaran. Beraz, areaka goaz, hementxe kotxean, Euskal Herritik etorritako beste bikide, Lide eta Amaia, Esteila sindikatutik, eta gidatzen Bedila, gure txoferra. Orain txeken dudula irratia, lehioak itxi ditu, ze konturatu da, audio hau gauza serioa zela, eta irratia gauza serioa dela, hori oso ondo dakite hemen. Proiektu asko dauzkate, irrati saioak egiten dituzte, garrantzi asko ematen diote horri, informazioari, edabidei, kausa saharauia edatzeko oso erraminta potentea da beraientzat. Orduan badakite irratia ze garrantzitsua da. Eta horixe, bagoaz kongresura, zer kontatzen diguten gaur, atzo emakumeek hauteskundeak izan zituzten, idazkari orokorra aukeratzeko, eta gaur jakingo dugu zein den emaitza, orduan zein izango den idazkari berria. Orain arte izan denak xabaseinik aukerak ditu, beraz, agian berriro aukeratua izan da, guk ez dakigu, ezin izan genuen hauteskundeetan egon. Gaur goizan jakingo dugu, zein den esan bezala emaitza,
Eta uste dut gainera festa bat antolatu digutela nazioarteko komisioei, hemen badaude beste herrialde askotako emakumeak, etorri dira Zimbabwetik, Burkina Fasotik, etorri dira Portugaldik, etorri dira leku askotatik, eta orduan uste dut festatxoa egingo dugula. Egan egite. Tira, festatxorren berri ere izan nahiko dugu. Goiuri ez Eizarandia Sahara refuxiatu kanpalekuetan, Esmarako Guilaiara bidean, Landcruiser batean barrena, eta tira, emakumeen amargarren, Sahara emakumeen amargarren kongresu horretan, hauteskundeak ere medio, ziur datorren astean gauza interesgarri mordoak karriko dizkigula, baina zalantzarik gabe violentziak zeharkatzen duen edozein ingurutan emakumeak jasaten duen violentzia are gehiago da, eta kasu honetan Saharar resistentzian emakumearen pixua, heldulekua, berez dagozkion ardura horiek guztiak edo gizarteak egotzi dizkion ardura horiek guztiak biderkatu egiten dira, eta emakume Sahararrek kanpalekuak bizigarri egiten duten lana, ekonomiaren kudeaketan egiten duten lana, politikan egiten duten lana, ikaragarria da, eta tira uste dut oso garrantzitsua izango dela datorren astean, Goiurik bertan bizitakoa, eta honen inguruan egin beharreko zehaztapen guztiak eta xehetasun guztiak gurera ekartzea. Goiuri ez Eizarandia musu haundi erraldoi bat, eta tira, berriz ere konexioa baliatzen baldin baduzu, jarri gurekin harremanetan gustora, entzungo zaitugulako, eta gozatu, egia esan, orain oso modan dagoen tren bat bada, memoria ezabatuko bazenit, berriz ere gozatu halko nuke ez dakitze bideo eta bar, nik kanpalekuetan behin baino gehiagotan egon ostean egia esan badauka sentsazio hori ez, enbidia puntu bat berriro memoria ezabatuko bazenit eta kanpalekuak lehenengoz gozatu eta Sahara herriaren gatazka lehenengoz sufritzeko, ze hau ezin dugu erromantizatu, aukera izango banu, nolabait, akaso baliatu nahiko nuke. Badaukat oso oroitzapen berezia lehenengoz Esmarako Guilaian egon nintzen, ondoren Dakla eta bestelakoetan, baina, bertan hartu gintuen familiarekin hitz egin, eta oso berezia izan zen. Hortxe jarraitzen dugu Saharari kantari, gatazkonen berri ematen, askotan kontatu dudan bezala, eta, Goiurik enbidia puntu bat ematen dit, eta badaukat gogoa bueltatzen denean, kafe baten bueltan ez, te baten bueltan izan beharko du, egokiagoa delako Saharaz hitz egiten ari garenean, baina batez ere, Goiuri ez Eizarandiak ez duelako kaferik hartzen. Ez dute da etorriko, kanpaleguetatik orain kafezale. Ez dut uste ez da. Beti urarekin. Ondo hidratatzeko. Einaute Elorrieta eta Aziza Brahimen desio bat dut kantu hau, Saharari kantari kontzertuetan ere, duela gutxi Euskalduna Jauregian lehenengoz ikusi izan genituen, Saharar musikak duen artista ziurrenik handiena Aziza Brahim eta gure musikagintzako artistarik handienetako ere baden Einaute Elorrieta elkarrekin abesten, eta honekin egingo ditugu urrengo minutuak, oraindik ere maite duten baten bueltan aritzeko, ze txatari begira ere jarri beharra dokago entzuleok. Gaur gauean Sahara Goizeko 11:00 3 minutu, eta hementxe dozkago oraindik txatean Gorkaren mezuak dantza 60. Gaurko dantza 60. Baina 60 zenbatetik, beti esaten duzu zifra bat, baina nik ez dakit oraindik zenbatetik handen. Eta ez dugu jakingo. Ze Gorka Santestebanek ez du mugarik. Bere maitasuna emateko gaitasuna mugagabea da, beraz dantza puntuatzeko ere bai. Mugagabea baldin bada 60 gutxiki iritze zait. Baina eraberean erlatibo ere bada. 60 akaso da orain arte jaso dugun notarik altuena. 1168 bigarren kafetak gero, igual 60koa da jaso dugun notarik altuena. Orduan orain arte desastre izan da. Ze ederra Xabitaneko dantzari apartak diekurtxo bukaeran bideo bat egin dezakezue baino jantzian. Haizu, Gorka, majo. Badakit, Eneko Imanol eta 60, ez dakit ze ordenetan, baino nahiko gustagarri
izan gatzaizukela. Baina, hombre, hemen aitzakia, bideo bat bainadorean egiguzu, hombre, ikusiko dugu, pentsatuko dugu. Niko argi hauka. Gorka, bainadorean gu ikusteko Benidorrera joan barko dugu, edo Maspalomasera, kaso. Igual Maspalomasen egin ezakegu bueltatxo. Gainera, nien naiz ondartzara juten. Osa, ni naiz? Eneko. Zenbat pegatze izu. Baiet. Eski, total. Behi ez da Tipiko, ondartza. bai, eta esango zuain ondarra, ez dakize, eski, hola. Efectivamente, bai. Nik ondarra bakarrik nahi dut dunen. Eta Dunen? Dune, liburutan. Vale. Eta zuzea tipiko jartzezea telako harriakok terraza baten eguzkia jotze dizula eta keja dituzea, porque itzaletan nahi zuen hon, eza? Efectivamente. Entzuleok egiten du nik jende honekin, mesedez. Hoxe, Gorka, Maspalomasen egingo dugu. Mugan taldea, ole, zelako aldaketa, bai, alako aldaketa ikusi duzuen mugani, baliteke. Bueno, hau ez dut esan, baina ni larun batean muganeko kide batekin egon nintzen. Utiazu asmatzen. Josebarekin egon zinen. Ez? Egon nintzen parrandan, bazpare. Parrandan. Eske, Markosekin. Paulorekin? Zurutuza. Gauza esan gaizut, uste muganen parranderoa ena ez dela. Igual bai da Pablo, Azkeneko... Ja, eske ni Pablo bakarrik ez hautzen dut. Gaztea saritan ere aritu ginenean... Afarian pare bat anekdota kontatu zituen. Bai, uste dut, baietz. Gainera, azken Gaztea sarietan Janire eta Bio joan ginen, esan ezin ordezkatzuz, Sara Zurzar etorri zen gurekin eta bar, eta guk ez genuen logistika batere ondo antolatu, eta olako batean konturatu ginen, kotxe hartu bar genuela, ezin genuela edaten jarraitu, eta Pablo Zurutuzak, eta esan nuke, berarekin Joseba Pastortzegoela, bajista, ja plana egin zeukaten apartamentu bat lokalizatuta lo egiteko, eta uste dut festa dexente luzatu zutela, beraz izan daiteke baietz. Ze ona gaia Gorka ateatzen, Gorka katerako du meloia, enaiz gogoratzen Gorka ze meloita zari ginen. Nik unibertsitatea ez nuen egin, nik rem egin nuen, Gorka, barkatu, hemen adina pixkat erori zaizu. Ze nik ere ez dut rem ezagutu, eta zer esango dizuet hemen mailan dauzkadanak. Ez. Eta ez dakit oso ondo azaltzen rem zer izan zen, alegia. Uste dut, garai hartan, DBH 3 batxi bat eta bi beharrean, zegoela BUP bat bi 3 eta kou, baina bide hori hartu nahi ez zuenak remar zezakeen formakuntza profesionaletara bidean, uste dut. Baina entzuleok, hemen 3 botatzen ari naiz, norbaitek zuzen dieza dela gure txatean edo gure WhatsAppean ondo ezpanabil. Eta gaur ondartzan marmokako mendaude, hori izan digu entzule batek. Ondo. Ondartzan nun? Gipuzkoar ondartzetan esango dugu, uste dualako entzule hau Gipuzkoak ondartzetan ibiliko dela, baina ez dakit. Eta Goiuri ez aizarandiak erantzun digu, kafezalea ez, inondik inora. Lasai Goiuri, lasai. Ja onartu genizun, bigarren kafean, kafe zaletasunik gabe, orain ezkara hasiko hemen, inorre erotzen. Goizeko 11:53 minutu, zer den, ezer eskuartean hainbeste hitz egitea, hemen hitz aspertuan aritu gara, baina gustora, eta entzuleak ere gustora aritu dira gure saltxak entzuten, baina azken ordukoaren bila egin behar dugu salto, Bilboko estudiotara goaz, bertan Itxaso Leon Kareaga prest dugu, eta Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, kontatuko dugu Anetoko tontorreko gurutzea errotik moztu dutela, Pirinioetako puntu garaieneko simboloak ekintza bat jasan berri du, ez ezagun batzuek zerra erradial batekin ebaki eta isuri batetik bota dute. Momentuz, inork ez du bere gain hartu gurutzearen sabotajea. Azken urteotan gailurretan dauden gurutzen aurkako ekintza ugari izaten ari dira, izara hoietakoak Euskal Herrian ikusi ditugu, eta baita Alpeetan eta Pirinioetan ere. Azkena Pirinioetako mendi garaienean Aneton egin barri dute, joan den astean ez ezagun batzuek tontorreko gurutzea zerra erradial batekin moztu eta isuri batetik bota egin zuten. Hasiera batean aipatu zen ziurraski gurtze hori ondatu eta erori egin zela, baina sare sozialetan eskaini dituzten bideoek ari uzten dute ebaki garbia dela eta esan bezala zerra erradial batekin egina. Inork ez du bere gain hartu sabotaje hori eta poliziaren ikerketek diote erabilitako tresneriarengatik ez duela vandalismoarekin loturarik. Eta aipatuko dugu ere goiztonetan ezagutu dugun beste kontu bat, EHUk eta BC3 zentroak elkarrekin egin duten ikerketa baten arabera diru sarrera handiak eta hezkuntza maila altuak dituzten eta hiruguneetan dauden etxeetan kontzentratzen dira ibilgailu elektrikoak eta horrek erakusten du ibilgailuetako sarbidean arrakala sozial bat dagoela. Ibilgailu horiek erosteko diru laguntza publikoak diru sarrera handieneko etxei ematen zaizkie batez ere ondorioztatu dutenez eta ikerketa horren arabera gainera hiriguneetan dauden etxeetan kontzentratzen dira ibilgailu elektrikoak eta horrek erakusten du laguntza publikoen gaur egungo programek
ez dutela desberdinkeria hori zuzentzen salatu dutenez. EHUk eta BCIRuk proposatu dute hortaz diru laguntzak diru sarreren mailarekin lotzea. EHUko batean gogora ekarri duenez errepidetako garraioa erronka handia da klima aldaketaren aurkako borrokan, izan ere berotegi efektuko gas gehien sortzen duen sektoreetako bat izateaz gainera emisioek hazten jarraitzen duten sektore bakarra da. Testuinguru horretan automobil parkearen elektrifikazioa da mugikortasuna deskarbonizatzeko estrategia nagusietariko bat. Halere Europako automobil parke zaharrenetariko bat du Espainiar estatuak eta helburua 2030erako 5,5 milioi ibilgailu elektriko izatea den arren gaur egun 600.000 bakarrik daude DGT-ren datuen arabera. Hoiesek dira oraingoz kontatu ditzakegunak, informazio praktikoan esan dezakegu lasai direla errepideak eta gainera duela minutu batzuk amaitu egin dira Bizkaialdean Bilbo inguruetan alegia Leioa, Barakaldo eta Galdakaon orduotan izan ohi diren autopilaketak, beraz gainerakoan lasai eta besterik ez, beraz 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon Kareaga, hau azken ordukoa eta eguerdiko 12etatik aurrera hemen Naiz Irratian gehiago, baina guk aurrera egin behar dugu, eta aurrera egiteko pare bat kontu soilik soinu froga giroan murgildu horretiko. Juri Zeizarandiak erantzun digula, nik entzun dute bere audioa. Nunbait, edertasun arabiarra duela, diotelea bertako emakumek. Bai? Entzun, Aizue, ondo moldatzen zarete zuek antxe, irratia egiten. Zeniagian hemen geratuko naiz. Esan didatelako, belleza arabe bat naizela. Eta badakizu zergatik? Dauzkadalako kurbak, eta oso txuria naizelako. Eta hori da beraiek izan nahi dutena. Eta orduan hemen naiz diba bat, beraientzat. Egian ez naiz bueltatuko. Baina txantxak alde batera utzi da, datorren astean hitz egingo dizuet kanon estetikoen presioaz. Ze pena da, baina errefuxiatuen kanpalekuetan ere sentitzen dute emakumeek kanon estetikoaren presioa. Zinteresgarria. Ostiral honetan Naia Alkortak hitz egingo digu presio estetikoaz, eta tira, nolabait datorren astean ere horren beste ikuspegi bat, errefuxiatu kanpalekuetan beste kultura baten presioaz eta bar hitz egiteko aukera izango dugu Goiuri Zeizarandiarekin. Goiuri Zeizarandia muixu handi bat, eta ibili ondo, salam alikum, eta laizter arte, datorren astean egongo gara. Eta beste kontu bat, hementxe baiezatu digutela marmokak daudela gaur, behintzat Kontxako hondartzan Donostian. Ara. Jakin dezazuen. Eta egualitzin marko nuke, zer egin behar den marmokak ikusten baditugu. Ziurrenik pakean utzi, baina jendeak ez dut uste, oso pakean utziko dituenik. Entzuleok orain bai Gartxotun Zain Letonak prestatu dugu doinuetatik aratago tartea, bere proposamen musikalekin utziko zaituztegu, Marene gitarra dagoeneko afinatu du, zejila badauka jarrita laugarren trastean, eta hemen soinu frogetan astea besterik, ez zaigu geratzen eta. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Astero bezala badakizue hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa, lehenago ere uste dut gomendatu dizuedala, McGee handia izango da eta bere Lonely Flight izeneko kantua. Michael Gordon da McGee ez izenaren atzean eskutatzen den artista itzela, multi-instrumentalista da bera, Nueva Jerseykoa, eta estena alternatiboan, estatu batuetan, eta mundu mailan ere, estena alternatiboan, azken pare bat urte hauetan, oso izen esanguratsua dela, esango nuke, 2024 urtean, Two Star and the Dream Police diskoa atera zuen, izugarrizko harrera ederra izan zuen diskonek, eta geroztik, hortxe dabil, zuzeneko kontzertuak jotzen, eta gu zaleo garenok, bigarren diskorren zai egunak kontatzen. Esango nuke, bere musika berezia da, badu pop eta souletik, baina batez ere 80. hamarkadako ukitu hori baduela ere iruditzen zain niri, eta hain zuzen ere testura berezi hori da bere musikain bereizgarri egiten duena. Gaur ekarri dizuedan kantu hau, beste diskoko kantuekin alderatuta, delikatuagoa da, esango nuke suabeagoa ere badela, eta ez dakit igeri edo
sentsazio hori transmititzen dit niri airean igeri egongo banintz bezala, eta oso leku berezi batean egongo banintz bezala. Beraz, ea zuei iruditzen zaizuen, eta Magi ezagutzen ez duenarentzat, izan dadila kantu hau bere mundu berezirako sarbide. Hauxe da, aste honetako lehen gomendioa, Magiren Lonely Flight. Entzun dugu Magiren A Lonely Flight kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa, berriz ere nire Rodrigo Amarante kutxuna. Zergatik aste honetan askotan entzun dudalako. Gaurkoan Tardei kantua ekarri nahi izan dizuet lehenago ere. Gomendatu dizuet Rodrigo Amarante haundia, bere garaian Brasilen izugarrizko sona eduki zuen Los Hermanos taldeko kidea, eta hortik kanpora Little Joy eta bere proiektu pertsonala ere landu izan dituena. Narcos mundu mailan ezaguna egin zen telesaiaren lehen kantua edo hasierako kantua idazteagatik
nahiko nazioarteko sona hartu zuen, eta 2013 urtean Kabalo izeneko bere lehen diskoa kaleratu zuen bakarlari gisa. Bertan aurkituko duzu kantu ederrau eta beste guztiak ere izugarri ederrak direla. Aitortu behar dizuet, kutsuna dut Rodrigo Amarante, eta gainera ez dakit, diskonetako altxor txiki bat ere bada tardei kantu hau. Okerez banago berandu iritsi naiz edo berandutu naiz, esan nahi du tardei hitzak, eta bai, iruditzen zait hau klitxe xamarra da, baina iruditzen zait muga baino bidearen garrantziaz ari dela kantu honetan, ez? Oso modu iradokitzailean eta oso modu berezian badu baladatik eta gitarra nola xuabe jotzen duen, ez dakit, min horretatik ere edaten du, eta izugarri gustatzen zait, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet aste honetan. Beraz, aste honetako bigarren gomendio gisa, Rodrigo Amaranteren Tardei. Tardei, mas cheguei enfim. Pra cada Deus nó, cada conta o fio do rosário que eu vim banhar pra lhe dar. Tardei, que na volta eu vi qual senda me levou, qual me trouxe aqui pra encontrar você. Onde está o meu lugar? Desceu pelo rio, da terra pro mar, num fio de prata que me leva. Tardei, que na vinda eu quis pela primeira vez, nunca mais partir, esperar você, o meu lugar. Onde está? Desceu pelo rio, da terra pro mar, num fio de prata que me leva. Hortxe entzun dugu Rodrigo Amaranteren Tardei
kantu puska. Aurrera goaz, aste honetako 3. gomendioarekin. Kasu honetan, 2012. urtean, The XX taldeak kaleratu zuen Angels kantua ekarri nahi izan dizuet. Nazioartean izugarrizko sona eduki zuen taldea izan zen The XX, oker ez banago 2009. urtean, edo bai, hortxe inguruan kaleratu zuten estreineko diskoa, sari batzuk ere irabazi zituzten, eta euren proposamen oso minimalistak, eragin handia izan zuen, garai hartan oso bogan zegoen indie pop estenan. Geroztik okerrezpanago disko batzuk kaleratu zituzten, hau 2012. urtean, koexistizenekoa, eta 3. bat ere, 4. bat ere kaleratu zutela uste dut, baina gero geldialdi oso luze bat egin zuten taldeko partaide diren Oliver Sim, Romy eta Jamie XXek bakoitzak bere bidetik, Jamie Smith, baina Jamie XX deitzen diote, bakoitzak bere bidetik bakarlari gisa albumak kaleratzeko, baina aste honetan ekarri nahi izan dizuet, izan ere duela, aste bete, edo aurreko 2 asteburuetan izan den Coachella festivalean jo dute, eta oso berezia iruditu zait internet bidez ikusi dudan zuzeneko hori, bertan kantu hau entzun nuen aspaldiko partez, oso kutsuna dut, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet. Gaurkoan ziur naiz, ezagutzen ez duenarentzat, izugarri gustatuko zaizula. Beraz, hementxe duzue, aste honetako 3. gomendio gisa, The XX taldearen Angels. Reflects from your shadow. It is more than I thought could exist. You move through the room like breathing was easy. If someone believed me, they would be as in love with you as I am. They would be as in love with you as I am. They would be as in love with you as I am. They would be in love, love, love. And every day I'm learning about you, the things that no one else sees. And the end comes too soon, like dreaming of angels. Without them, and leaving without them, being as in love with you as I am, being as in love with you as I am, being as in love with you as I am. Love, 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 love. And with words unspoken, a silent devotion, I know you know what I mean. And the end is unknown, but I think I'm ready, as long as you're with me. Being as in love with you as I am. Being as in love with you as I am. Being as in love with you as I am. Being as in love, love, love. Hortxentzun dugu The XX taldearen Angels kantu puska. Aste honi amaiera emateko, aste honetako gomendioi, esan nahi dut.
etxeko lagun handi bat, Xabier Zeberio, duela 2 urte okerez banago bigarren kafean izan genuen, lehenago ere ekarri dizuet gomendioen txoko honetara, baina lehengoan Barakaldon talde guztiarekin Pause diskoaren aurkezpen birako, ez dakit azkena izan zen, baina ia azken kontzertua ikusteko aukera izan nuen, berriz diot, talde guztia musikariz inguratuta holtzaratu zen Xabier Zeberio, eta beste behin izugarrizko erakustaldia eman zuen, duela pare bat urte kaleratutako Pause maixulana aurkeztu zigun, bertaratu ginenei, eta benetan emozioz beteriko gaua izan zen. Aurretik ere ikusia nuen, Inarrekin batera bikote gixan, Xabier holtzan, baina kasu honetan musikariz inguratuta holtzaratu zen, eta egia esan kantuek beste maila bat hartu zuten, eta berriz diot. Bertaratu ginen guztiok, emozioz beteta bukatu genuen gaualdia. Kutxuna dut Xabier, bai bera eta bai berak egiten duen musika, Pause lana berriz diot, maixulan izugarria iruditzen zait, niretzako disko berezia da, etxe moduko bat ere izan zen, garai batean, eta horregatik lehengoan sentitu nuen emozio hoiei jarraiki, asteari amaiera emateko aukeratu dut. Hauxe da beraz, aste honetako 4. gomendioa, Xabier Zeberio haundiaren Pause kantu puska. Eta zuri entzule, besarkada haundi bat, urrengo astean entzungo dugu elkar, eta bitartean ondo segi. Aio!
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Atzo gauaz, oraindik hemen zinan, zerutik alde egiten. Bertatik, etzintudan entzuten, ta jeitsi zara barriz, niri esateko. Izaltzara oaretu, zure zain naula betiko lekuan. Astea bere erdigunean eta gu Marenen zain. Aspalditik genuen gogoa Gallartarra gurean izateko. Atzo gauez, oraindik han zegoen, gaur egindu alde, zeruan barrena, etxera itzultzeko. Loiu bertatik ezkenuen entzuten, baina jaitsi da, hegazkinetik, niri esateko, onik iritsi naiz. Gu hemen ginen bere zain, betiko lekuan, jarri ditugu mikrofonoak, sekreturik konta ezinenak kantaditzen, lurra ez dago bustirik, eguzkiak egin dio harrera bere azken kantuetan, mina darion sortzaileari. Hala ere ez ditugu nahastu nahi iragana eta oraintxe Marenek sentitzen duena. Buruan gordeta dituen hitzak entzungo ditugun jakina horretik, gorde diegu leku bat, hemen gertu. Ongi etorri bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetara. Maren? Kaixo. Zer modu zaude? Osondo. Bueno, iritsi zara gaur goizean goiz abiatuta. Bai. Zure bizitzare bada pixka bat handik onako, etxetik. Bai. Etxetik etxera, esango dugu ze, Hori da. bueno, Bartzelona ere etxe bihurtuko zen, Bai. honezkero ez da. Eta behitxuse ondo, gote zan, etxetik etxera noa, orduan beti eroso nago, eta guztetan jate, holan bizitie. Aste bate hemen, beste estie berton, eta holan eurrela tatze da, dani, posik nago lana. Ze puntutan dago Maren, bi kantu entzun ditugu azken hilabeteetan, biak euskeraz, aurretik ere bazegoen nunca me parece suficiente, pixkator, bueno, erdian edo Hori da. kokatu den, eta gero hitz egingo dugun, zure ainoikoak diren single edo kantu solte horietako bat ere, baina ez dakit, bi kantu euskaldun hauek norabait garamatzaten, besterik gabe sortu diren, ze puntutan zauden? Beira, justu, diska maitxu hostien, bueno, limbo edo momentu hori, eta argi neukan diskan hostien euskarazko lan bat inguren ebala, eta holan izan zen diskoaren promozioa egiten, hainbatetan esan eban hori zala urrengo pausue. Da orduan irailean, bai, etzera bueltu ben nintzen, hilabete batez, eta euskarazko epe bat idatzi neban. Honek bizek, bai sekretuek bai zure zain, epe honetako abestizek die, baina ez da gure holan harin eta presaka danatara, eta ina dute lasaien eta urte amaierarako, ja, lan, ez dakite, politxe bete atara. Duela esango dugu, datu hau mendik nuen, 5 urte dira jada, begisek epe eura, euskarazko kantuekin Durangoko azokan aurkeztu zenuela, han aritu ginela esango nuke, orduan ere, eta orain badator beste bat, ez dakit beharrak deitzen zaituen, sorkuntzak eramaten zaituen akaso leku hauetara, edo nondik datorren, bueno, bain, ez dakit, bi aldetakoa den konposatzeko joera ontara edo. Hone gaitxik, astero batarako neban epe bat, eta asko idazteot, asko grabateot, bai, orduan gaitxik abiadura beste bat izango zen, baina egize da industriak dekon ez dakit, tempoa beste bat ala, eta orduan hori, bat nik uste 5 urte pasadizela, eta ezin dut sinistu bezein, baina bueno, hori esango deu, urte hauetan zier gauz asko paseu egin didela, eta pasa behar izan dut azala, eta hauntxe, askatasun guztizegaz, gure da dana
nabilela iten. Nik uste dut hori dela nire ontxe bizitan ari nazen momentue. Honek abesti danak, zure zain eta sekretuek, nire kabuz atara doaz, ez dau diskografikarik, ez dau esebez, nire kabuz egiten ari dodan proiektu eta ustote hori zengo dela bidie momentuz. Aipatu nik sarreran kantu hauei biei usaintzen zaiela, badariela mine esango dut. Zozer. Disko guztia, sorkuntza prozesu guztiak izan du hortik, Maren? Bai, bitxo, abuztuan ikaratu nintzen nahiko, egoera baten gaitxik, eta orduan etxera buelte behin nintzenien, justu, udan nintzen larrei egon etxetik eta holan, eta justu Euskal Herriera buelte behin nintzen, eta jesarren nintzen, eta apurbet ies egiteko gogoak neuzkan. Momentu horretan nintzelako seguru sentiduten inun, uste esan ez dakite hori egoera apurbete arraro bat bizi zen neban, eta bai eukine bala joera hori, banoa Bartzelonara, azkenin nire bigarren etxie da, banoa. Eta ez, hilabete bat egon nintzen hemen, ez dakite eskuemon notxan ostabe nire aurreko bizizeri, eta bertatik urten indien ikustote abesti guzti honek. Ze ona. Entzuten ari gara iraganeko Maren 5 urte igaro dira. Igarten da, hotza. Igarten da, baietz. Gaur soinu proban zinenean, bi kantuek entzuten ere akaso nabari da, baina hementxe entzuten ari nintzaizula, ahotsak azpikaldean, grabean beste espazio bat du orain, ez? Untxego eta 3 urtedeko da zalako, eta bertan momentuen, eukingo nebazan, sortzi bai, emeretzi bai olako sasor. Enaiz atrebitzen esatera produkzio aldetik ere aldatu dela, ze esango nuke produkzio aldetik artista eklektikoa zarela. Nahi izan duzun tokietara, garaietara, koloreetara, eta nahi izan duzun momentutan egin duzula. Baita disko berean ere oso bestelakoak diren ekoizpenetara, zure azken lan luzera erreferentzia ingo bagen hor badira, nolabait gonbidapen txarteltxoa jaso duten kantuak, ez? Pixkat hor badaudenak, irudi orokorretik pixkat kanpo, eta era berean barruan. Mugitzen zara eroso, ez dakit paletaren zabaltasun horretan edo. Nik uste dut horrelako nazelako nire pertsonalki, ez dakit gauza asko guztetai atez, gauza desberdin asko iteaz, eta musikan aldetik antzinako musiki asko guztetaiat, baina untxe momentuko, bai, eta nik uste dut hori gerten dela, batzutan egiten doalako zozer-rolan vintage edo gehiago dana, eta gero bapatien, ez dakit, zozer moderno, baina ez dakit, askotan proiektu bat sortzen dozu nien, esate dutxue, irudi argibetukin behozule, identitate argibet, eta normalean, ez dakit, mosorro baten modun jarrin behozule, ez da, zure musiki egiteko eta zure proiektu eroteko. Nik ez dut hola nahi, nik nire pertsona jarri dut eurrien, eta ez dut hori, kolore desberdinak deko zela zure burue aurkeztuti holan, eta gauza desberdinak eitie. Orduan ondo paseta dut honek gauzak iten, eta igerteot, denporiagaz nire ekospen guztizetan parte hartu indot, eta ontxe argi hau dekotez gauzek betiz, eta hori berdine, urrengo dizka ataten dodanien, berdine izango da, ontxe bai argi dekotez gauzek, bai ez da ikesten noala, eta gero eta seguru hau sentiduten nazela ekoizpenetan. Behin duela ezain beste lagun musikari batek, emakume batek esan zian, miresten dut Marenek alutik ateratzen zaiona egiteko duen gaitasuna, ez? Badago puntu hori, aipatu duzu ez, industriak, joerek, plataformek sortzen dute bide moduko bat, eta zu izan zare bide hori hautsi zalea hor badago, ez da egit, ausardia, askatasuna, nahi duzuna, nire txalotzekoa den zerbait, edo behintzat batzuk estimatzen dugun zerbait, ez? Norbait ari da bausten, batzutan egurra ematen dizute honekin. Bai, eta uste dut gero eta gizau, nik igerte dut pertsona argi bat izetie gut esan, nik ez dut ez arazoak topatuten edo lan, edo bilatzen gut esan, baina argian az, eta oso gaztetatik hasi izanak, aukera emondotxo jendieri, agian haien iritzia emoteko, eta nik zerrein bierne ban esateko, eta eskerrak ni oso argi, eta tente ibila zela horretan, zentzuzko gauzak egiten. Eta uste dut, nire izateko era hori, batzutan, ez dakit, betzukun esaten otxan nire Mari. Ez moten dugu, ikaratute dauzela batzutan, berbaiten dudan, nien da, nintxe berbetan nagoen modu berbaite dut normalean. Baina egize da, ez teko dala beldurrik, txartu da zen gauzek salatzeko, eta gure da zen gauzek eiteko, baina gote zan, ondo, ez dakit, baina bai, hori, ez dakit, eskerrak horrelako askatasune eukindo dala. Aipatu duzun pixkat kritikarako joera horretan, uste duzu, emakume izan, gazte izan, onbo hori ere horregon dela. Bai, eta aserre puntu bat deko zule beti,
eta agian hori da beldur edo hori zorrarazten da bena, baina nik uste dute, hain gazte hasitxe, leku askotan, nire izateko era hau edo, babestu nahuela asko, eta horraitxik uste dute eskertzen dudala, ez dakite, finko manteu nidu izana edo zein egoeratan, eta argi berbaitie, bai, ez daitz. Duela gutxi, aritu ginen hemen hizketan ezagutzen dugulako errealitate hori, kazetari hori, Olat Salvadorrek publiko egin zuen El Correo egunkarian idazten duen musika kritikariaren joera batez, eta zuere horren biktima izan zara, ez? Adina, emakumea, eta badirudi konbo horretan kritikarako eskubide bat edo zabaltzen dela, ez? Bai, eta ez bakarrik, hau esan, hori, kasu hori, danok irakurri aldogun zozer da. Oso ezaguna dela nolabait komatxo artean, baina orokorragoa da. Baina orokorra da, eta ize, sekretu bet dela emoten dugu, baina atzetik asko entzunten dugu horrelako komentariok, eta orduan bai, ikusten die batzuk, eta beste batzuk ez diz ikusten. Orduan guztu gure lana bai badala hori salatutie eta normal bihurtzen ez ustea. Etxe honetan Iraia Kanbra gauzatzen ari den leku baten bila podcastak ere heltzen dio, nolabait horri badelako leku hori topatzearen baitan dagoen beste mugatako bat, ez? Kazetaritzak, kritikak, industriak, teknikak denak nola zainduko edo nola tratatuko zaituen, ez? Bai. Ganera, uste aukerak ez dizela berdinak izaten neskantzat eta mutigentzat, eta programazio aldetik edo festivaletan eta ikuste zelako desberdintasuna dauen, esatetzu delako, baina bitxu honek, talde hau, danak mutiek, bitxu zeiten daben. Karo, niri edo zain neskari aukera berdine opa eskero ibilbide guztizen ziergut esan, ezagun ez zirenetik ontzedekien lekura arte, danak garatuko gendun horrelako ibilbidea, horrelako eszenografia, baina bagauz, burrukan edo leku berdine aurkituteko, errespetu berdine ukiteko, baina baliabide askoz gutxi haurekin. Orduan, ez da parekoa, ez. Azken bi kantu hauetara joko bagenu eta ipatu duzu, ez? Krisi edo momentu horrela berezi xamar baten giroan sortutako kantuak direla, urte amaieran disko formatuan entzungo ditugunak. Topatzen da pixkate organikotasunerako buelta, oso gitarrarekin sortutako eta ekoizpenean sormen hori desente errespetatu denaren sentsazio ematen du, ezta? Bai, da, ganera, zure zain argi neukane akustiko izin behar zala, da sokak eta holan garrantzitsuena historizatzalako eta letra. Baina gero sekretuek, nahiz eta abesti nahiko ilun beti zen, niretzate ondo pasatako abesti, eta nik arazoeri, edo oroitzapentzarreri, ez dutxet bitxuten penaz. Boizik eta, ez dakite, ganetik kenduteko esperantzagaz. Orduan, niretzate bromaitie edo barreitie lehen pasetako gauza txarreri buruz gauza hon bat da. Orduan, ez dute hori sekretuek ez dela abesti tristi bat. Kolore indi hauetara edo jotzen du akasonek. Bai, guztiz. Urrunetik entzuten dodaz, inbestetan abestutako urak. Aipatu duzu oso autoprodukziotik, oso norberetik sortutako eta ekoitziteko kantuak direla, diskoa bera ere horrela izango dela. Bai, neguste baiet. Zerbaitek eraman zaitu ona, edo besterik gabe lehen aipatu dugun, ez dakit, gustu anistazun edo joera anistasun horretan topatu duzu momentua? Ontxe momentuen, eztabaidak egoten die beti disko batetik bestera, ia nok koiztuko daben, ia nok sinatuko daben, nok kaleratuko daben, da eztabaida horren erdizen nik nahi dizen dute aurrera bitxartien, eta nik guren eban nahi bestela denpora pasaten da, eta egun baten esnatu ingoaz, eta 30 urte ungingo desurdu, hori bilurre motesten, da nahi hau dut hori momentuz, holan eruen, eta gero, ikusiko gu ze paseko da. Diskoaren edo kantu hauen ekoizpen musikalean, bide lagunik izan duzu, horren inguruan hitz egin nahi baduzu? Bai, lehen esan duzune nunca parece suficiente, lehenengo aldiz, abesti horregaz, lehenengo aldiz lanin eban Joan Izernegaz, bera da Malmo 040 taldeko gitarrista, eta nik banekien berak badaukala pop eiteko era oso konkretu bet. Eta ni
ena zain poperoa esango neban, eta orduan nik banekien zengo neban nire abestizekaz, ez dakit, nire demoak iten doa zanien bakit ze paseko dan. Eta orduan gure neban bere gaztopatu, daia bizon artien ze gertatuten zan. Orduan nungo patzen zufizenten hostien, pentsa bine neban, tandemo nahiten gendule. Bera, ez dakit, mainstreamagoa dalako, eta nik nire ideiak deko dazalako lan. Eta bizon artien, ez dakit, aman komunen jartzen duguz, eta momentuz oso posik nago egizan emaitza berkin. Gustatzen zait askotan, ekoizpen prozesuetan parte hartu dudalako, eta akaso nire talekide edo proiektuko buru den janirek esan ezinekin ere, demo asko sortzen dituelako, eta horietatik batzuk gauz asko geratzen direlako diskoan, edo bir sortzen ditugu, edo zenbat uste duzun izango duen, igual dagoeneko badakizu, baina demo horietatik zenbat edo geratu den diskoan. Ontxe, momentuen, 3 abesti hauetatik, edo 2 abesti hauetatik, 0, etzan demorik egon. Zuzenean grabaketara joan ginen. Hori izan zen nire apostu bet bebai, beste zozer desberdin egiteko. Baina horreko dizka ikusten bago, ke lastima azkena, eta nire demoak ikusten baguz, oso antzekoak die. Ematen dugu, garbira pasatu dugu zala, eta baina bai, guztetaiat ikustie, nire etxeko oiotegitik, hori dalako leku, eindako bertsio hori, azken nire mantenuten dela. Zein da, joko diguzun lehenengo kantua? Nik uste zure zainingo dela. Vale. Eta zure zainen inguruan kontatu dugunetik aratago zer begiago kontatu nahi duzu, edo bere horretan utziko dugu? Entzete, usteot, untxe momentuen eindoan nire beste gustokoena dala. Azken nire birramu mantzati datxite dau, eta nire asko maiten eban eta maite daban pertsona bat da, eta beragaz bizi zen nintzen, bera hil nintzen arte, duela 4 urte, 89 urtegaz. Honetate eredu bat izen da, eta metz bat eukin eban. Eta bera hartuten zan berton duela gitxi. Eta metzen esatezten, jolín, es que ya no me dices nada, estoy aquí sentada en mi sitio en el sofá, beti oten zalako egon gelako leku berdinen. Pasas de largo para comer con amama, eta no me dices nada, eta nik alor keskatute esnatu nintzen. Eta ametzen esaten atxan, no? Berbain gotxut, ni on inor bertan nau. Derdun, Bartzelona nengoen, onaldo eltzerakoan, amuman etzera joen nintzen, atea zabaldu, egon gelara sartun da esan dutxan hor sofa utz bati. Kaixo amama zelan, ja heldu ninaz. Eta orduan ja, ez dakit hori hartu nindot, ze nahi hau dut. Nik ez dut ezetan zinistuten, ez dut horrelako enaz pertsona espiritual bat, edo horrelako ezer, baina, pentsa benean, berarekin berriz hitz egiteko aukera bat, egongo existituko bazan, nik nahi dut hartun, eta ez esan, ez hornek ametsak die, eta aukera hori, erreala izango bazan, nik nahi dut sofa utz bateri berbain, eta aukera hau ez galdu. Wow. Argiak itzaliko ditugu eta zoaz kantu hau eskaintzera. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Maren eta zure zain nahi duzunean. Atzo gauaz, oraindik hemen zinan, zirutik alde egiten. Bertatik, etzintudan entzuten, ta jeitsi zara barriz. Niri esateko ezaltzara hartu zure zain nauela betiko lekuan. Ezaltzara hartu zure zain nauela betiko lekuan. Betiko lekuan. Hau ez da metz bat, hau beste zerbaita. Agur Maria abestu nizunetik, gorputza prest burua ez.
zain nauela betiko lekuan. Saltzara oaretu, zure zain nauela betiko lekuan, betiko lekuan. Ziarrezko erreka bat alora ederren artean, lasai zauzela uste dut, badazpada hueltatzen bazara, zure zapatak prest dagoz, zure zain, taize bolada indaretzuek jaean haute ikaratzen. Zeu zalela sentitzen dut, etzera saretu nahian, nirtzunean esketan. Ez dut aukera ugaldu nahi, ez dut aukera ugaldu nahi. Saltzara oaretu, zure zain nauela betiko lekuan. Saltzara oaretu, zure zain nauela betiko lekuan, betiko lekuan. Wow, badator Maren gurera, entzuleak ere hementxe mezuak botatzen, baina kantu hasi aurretik jaso dugu mezu bat esan diguna, bua, oraintxe irabazi dit Marenek erabat. Eta aitortu behar dizuegu guri irabazita baginduela, baina unkitu gaituela kantu honen azalpenak eta aitortza hori ere egin behar geniola. Beste entzule batek, kasu honetan lankide batek beste esaldi batek arri du komatxo artean, ari mine egin dio baino beste zentzu batean, egunen batean 30 urte izango ditut. Eta pixka bat, akaso 30 hori baino gehiago dituen gure kideak oso barruan sentitu duela. Baina tira, Maren bueltan zara, entzun dugu hemen, zure zainen bertsio biluztu hau, eta zuk aitortu bezala, diskoan etorriko den bertsiotik, entzun aldugun bertsiotik, gertu dago ikusten da jatorrian kantu hau dagoela. Bai, zuzenean grabatu gendun, hori zen ideia, berez sokak bebai egingo gendu zen olan estudioan sesio baten, baina nire agenda dala eta urratatzera, ezin ezen gendu nahin. Baina, bestela, zati guztizek zuzenean grabatute dauz, naturaltasun hori eukiteko, saratak entzuteko, arnasa entzuteko, hori ustote gaur egungo abestizek gerotak itziaudek izela olanko bizitzaren ez dakite seinalerik, eta hori zen abesti honen helburua. Galdera asko nituen hemen, baina Guerdiko 12 ere hurbiltzen ari dira eta aukeratzen joan beharko dut, baina baina inuen zurekin hitz egin Palestinaren inguruan, azken hilabeteetan zure saretan ikusi dugu, Palestinar herriarekin hurbiltze oso benetazko eta oso mingarri, ziurrenik ere bai bat izan duzula, diru bilketak eta bestelakoak egiten aritu zara, ara zuzenean familia batzuei diru hori helarazteko, nondik piztu eta nondik konektatu zenuen honekin, Maren? Oso, ez dakite modu natural baten urten izan, hasikeran, mundu guztizen modun, albistek ikusten gendu zelako, eta sentiduten gendune min eta impotentzia gizen bat, horrek oso zer piztu izkun, neuri da neure amari, eta orduan nire ama, hasikeran hasi nintzen bertoko familia bategaz Instagrametik berbetan, jendezko kaldetuten deu, zelan topatu zen duen honek familia haueke zela laguntza eskaten da bizelako Instagram bitartez, ezta? Haiek euren bizize partekatuten da eurek gugaz, laguntza eske. Da orduan, lehenengo kontaktu hori,
gure kabuz, ez dakite, gure dirue bialtzen genduen, zer topatuten familizeri hoien linkak bidaltzen, horan izen zan apurpete azikera. Gero nire dizka batzuen truke, hasi ginen bai donazio horrek lortzen, eta gerota, ez dakit, behargiz dago ikusten gendu zan, gero beste famili bete bai ezagutu gendun, ontze momentuen horrek bizekaz gauz, Saliren familize eta Najua familizegaz. Bata, Kanjunizeko kanpamenduen dau biziten, bertako denda baten, bere semiekaz, lau direla, eta ontze, justo, 5. jaio berri da, duela, astebete, bertan. Eta beste aldetik, Najuan familize, Gazazitin bizi die, eretzetik joan behar izen ziren, ontze buelteu indie, eta etxea berriz ez dakite, konpontzen saiatu indie. Gero proiektu hau, handiz egin zan, nirama eskola baten zuzendariz da, eta bertone umiekaz historia hau berbetan oso umegitzi die eskolan, hogeta ze guztira. Orduan umiekin historia hau azaltzen, bazuten haiek ezagutzeko ez dakite, gure hori, eta laguntzeko, bai, eta hori oso gauza politz beta, ez da, umiek bebai horrelako konpromesua dekiela ikusti eta beharra bebai. Orduan, liburu batein bien, Islam eta Tigrea deko izena, Islame Saliren semea da, txikia, eta berak badu panpin bat, tigre bat, bere anaiaren azena. Orduan, historia horretatik, berak zeukan panpin horretatik, eta haiek sortutako erlazio horretatik, feiztemak iten da bez, hastien behin umiekaz eta lan, erlazio horretatik liburu hain bien. Eta untxe, liburu horretatik, gero erderara bebai gendu, untxe katalanera bebai, eta orduan untxe, badaikogu, asoziazio bat talindeko izena, Saliren beste alaba zan, eta Israeleko zera tanke bat ganetik paseuen jakon, 3 urte zeuskanean. Eta orduan bere memorian, izen hori jarri hotzagu. Oso esperientzia unkigarri bata hilabete hauetan bizi izan dugune, baina haien errealitate ikusten nik ez dut negarrik egiten gote izan. Nik nire untxe momentuen ez dakit hori, unkituten nauena, ezin dute, ez dakit, nik alde batera izteot, eta haientzat bakarrik laguntza eskatzeko zera bilatuteot, baina ez dut negarrik egiten. Uste dut haiek indartzuak dizela hilarazio oskue eta erakutsi oskue guk hemen dekogune hori ezin dodala, ez dakit, bakarrik indarra topatu aldogule eureke lagunduteko, eta hori da ontze egin dugune. Kontera aitak izten basku. Esan da bezala gai askoren inguruan aritu gintezke, Marenek mundu sinfonikoarekin azken urteotan egindako bidez, Fernando Velázquez eta orkesta sinfonikoarekin egindako lanez, baina akaso aukeratzen hasita Judith Nedermanekin eta beste bat euskal kantariekin azken urteotan sortu duzuen sare eta erabat ez dakite inspiratzailea den elkartasun edo hurbiltze musikal hortaz galdetu nahi nizun. Hor sortu da, energia oso indartsu bat, eta eraberean artistikoki oso ederra suertatu denez. Bai, da ganera, ez dakite holan individualk ezagututen ginen danak usteot, bai Judit, bai Olatz danak idoia, eta Judit izatea gudanak batu askune, hori politza dela usteot, ez da, kanpoko non etorri da gudanak epe baten batuteko, eta usteot hori esperientzia oso politza izen dela, bertan ni bakarrik kontzertu baten onnaz, bestiek bai indabez gizau, eta zuzenekoan hori biziteko aukera izeti oso politza dela usteot, jendearen harrera ikustea, eta zelako balio mote dotxien, kasu honetan Bartzelonan izan zan kontzertue, gure hizkuntzari oso politza dela usteot, ametik kanpo. ¿Qué quieres que te diga? Pienso diferente cada día. Suelto apretado dolor. Ay, siento no hacerlo mejor. Si todo es mentira. Eguerdiako 12 gertu eta oraindik sekretuek kantua entzungo du gure elkarrezketa akustiko honetan, galdetu behar dizute etorkizun hurbilekoagatik. Hasteko lehenik eta behin hitzorda egingo dugu, Durangoko azokan ikusiko dugu elkar. Venga, ba. Han diskosoa aztertzeko aukera izango dugu, eta Palentinon trago bat gure kontu izango da. Hau ja bihurtu da, bigarren kafearen azken urtetako gora bera estandar bat. Neomakek 8 zizkigun tragoak, oraingoak zuri, horrela gabiltza. Sarea ere azokatik kanpo osatzen, baina kontzertuak ere badatoz maiatzean Madrilen eta Bartzelonan izango zara. Kafe La Palman Madrilen maiatzaren 21, Bartzelonan Sala Bolen maiatzaren 23. Euskal Herritik jotzeko datarik badago begibistan, akaso ez konfirmatuta edo esateko moduan, izateko itxura dauka? Izateko itxura bai, baina zozer
ez dakit, berez izen guot, eta horraitziko ez dugu presarik jarri, argi dekot zeu zerrein behar dugule, da ganera azkenengo hilabetietan hainbeste maitasun jaso indote Euskal Herritik, ez dakit, zeu zerre handize sordo da lausto, ez dakit, hainbeste maitasunen truke. Orduan ikusiko egongo die. Nahiko sinestesikoak gara, saio honetan, gustatzen zaizkigu zentzumenen gurutzaketa horiek. Disko honek, EP honek, iritsiko den horrek, udazken usaina duela esango zenuke? Ez nizate, uda. Uda? Uda da, bai. Naiz eta hori iraian idatzi izana eta hilabete hauetan garatu izana, netzate udako espiritu deko, justo oporretatik heldu nintzelako eta ezer nintzelako idazten, orduan. Oraindik asala banuen moreno, eta hori da netzate... Orain ere baduzu pixka bat, ez? Bueno, saiatut. Bartzelonan argiona dago beti. Nik udazkenaren trampa modura esan diote eneko, lebilerako pentsatzen akaso Euskal Herrian egingo den gauza berezi hori udazken giroan gertatuko dela, baina akaso uda giroan. Ez dakit. Entzuleok ez du gehiago galdetuko ze sekretuek ez dira kontatzen, belarrira bez, ez dakit horrelaxe zehazkiden, eta beraz gonbidatuko dugu berriz ere Maren gure sete akustikora bidea egin dezan, eta segitan entzungo dugu sekretuek gurekin. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Maren eta sekretuek nahi duzunean, Maren. Oinutzik mina aurkitzea, ta gure lekuak astea. Urrunetik entzuten doaz, hainbestetan abestutako urak. Lurrak bustirik jarraitzen deu, herriaren distira zatitzen, gaua izen arren ez dut nahaztu, iragana tauntze sentitzen dodana. Iragana tauntze sentitzen dodana, sekretuek ez diez esaten, belarrire bez, sekretuek ez diez hasten, nahi zen arren, sekretuek ez diez esaten, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez. Eskaieraietan jasarrita, munduak beste itzura bat zeukan, ez nituen entzun buruan zen euskan hitzak, baina gertu gorde dodaz, sekretuek ez diez esaten, belarrire bez, sekretuek ez diez hasten, nahi zen arren, sekretuek ez diez esaten, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez, belarrire bez. Entzuleok, honekin bai bagoazela, Maren mila esker eta Durangoko aztokar arte. Hori ba. Eta eskarrak emango dizkigu, Itxaso Leon Karega lankideari, minutu batzuk lapurtu dizkigulako, baina esan digu, lasai, kantutzarro entzuteko balin bada, ez zaite axola. Beraz, segituan informazioaren ariarekin ozen zaituztegu entzuleok, bihar goizeko 10:05, bigarren kafea, berriro hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.